ezagunak dira. Hain zuzen, Agirre eta Zagazazu, Azkoitigo, txapeldunak. Laugarren bikotea, Aitor eta Amagoia, Iriazabalkoak. Bosgarren bikotea, Azkoitiar eta Azpeitiar batek osaturiko da, Alberdi eta Egaina.
eta saioari amaiera emateko Iparragirre Anaiarrebak, Idiazabalkoak. Txago beroak. Postuan, Joseba eta Fran, Barakaldokoak. Seigarrengo postuan, Mendizabal eta Ariznabarreta, Soralutzekoak. Bosgarren postuan, Iparragirre Anaiarrebak, Idiazabalkoak. Laugarren postuan, Aitor eta Amagoia, Idiazabalkoak. Hirugarren postuan, Askotiar eta Azpitiarrak osaturiko bikoteak, Alberdi eta Egaina. Bigarren postuan, Mendizabal eta Ilarreta, Donostiarrak. Badirudi txapeldunak gaizki ohituko gaituztela hemendik aurrera. Badirudi urte hauetan ez dutela etzairik. Lehendabiziko postuan, Agirri eta Sagazazu, Azkoitiarrak.
ematen. Zatzarko.
Santuaren batasuna izatetik zuen. Manuela Cruz, nire lagunen Sueziareko benetan botan Panuizek edertik Antoniko interesazio mania. Irten ezazue zuen, Manuela Cruz. Munduak ikusi bezala zugatik baina da Jesus jaio zen. Jesucristo jaiotzen bezala, anabimana ekinaren bitartez mundu honetan eta zuen gana. Inoiz ez da erantzun kanpoikoak hartzeko geberatzea eta ea bezala merezi duen bezala bainatzea. Gaur lehut ikusten zaituzet, udazkenean zuaitzak egabiz eta jujuz, beteriko zuaitzak horrela zaten. Gu horrekan lan baixan baina zuek udazkenean. Dutu pasu horrela zuek. Eta zuek kulturak zuen atzatzetan horrekan zuek baina zuek baina zuek da eta dizkitzuela benetan hori eslatzen. Sortu denean alaba gure kulturetan, gure bizitzetan eta zure ganetan. Eta zure euskatzuen kulturoki gaur aldera ezintzeko eguna eta beraren eskanak emanako aukera egiteko eskanak emanako eskera oso eta meza hau zuen eta zuen etorkezea zelaten zuen familia izan eta lagunak ezak batik ere gure artean eta batzak horretan datuen jangoi parautak gure zuen beran esportu zaitzen da esportu eta berotzen erdigula erlojuarekin zaintzen. Baina denpora libre du. 3 altzaualdi emango bioz. Gabea lan ikaragarriak egin, atzo usten dugu nunbaiten egindula, eta orain hemen dugu berriro askoiti. Gizon honen itxako izintarrak askatzen. Ibarduro baino indar gehiago dituen, arregatzen honek, aizkolariok eta guztio. Ibarduro zarritan ebai egiten du indarra joan dolata, hone itxako izintarri joaten. Iru! Erki, bat! Oide motella hori. Gizon indartzuenok harri gazotzen. Plomo haiek eta harri handiarek aritza defuntuaren agaltzatzen. Bateu bat altzeu bat egin zidan plomo haura. Izenak eman da 10 ideude oinotxe. Eta hemen daren biate bai. Oite gorik ibendegi, bota gora. Erki, bi. Irugarren hori izen zela. Deltu bakarrik ez, altzatu begi duro du. Oinu mortia hori, bota gora. Erki, iru, txalo bero bat. Eta orain berri dut, guenatxo, 125 kiloko harri kubiko horrekin, berriro ere, beste 2 minutuko ekin aldi bat. Hala. Beste ala hako,
Batzuk esaten dute nire atzekaldian, arreza, berez, batetza jo gorri bizkarrera, berez, bai, gitarra durako, gitarrik ez dugana itxago baten berez. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Hamar. Maika. Mabi. Gero hobeto. Oina egin aldian lau, amairu. Eta berriro eltzea dua. Amalau. Oide murtila hori. Lan edarra egiten, goenatxo, propina da guzti, gero ikusiko go, herritarrak udaletxeko gizon horien Alfredo eta kompainia propina ematen dute baina, ibiltzan lana propina da guzti egiten. Amabi ipini, arka hunditzan eta amaleurakoan. Kontantutakoan, ekin zeuen lanari, gertu bat zaude. Erlojuarekin argi, epailia. Bat, bi, hiru. Hor dira, ia eskolaria lania. Udaletxean aldetik lania dabilena, Jose Mari Olazagasti. Eta beste aldetik dabilena, Mikel Mendigia. Hor dira, lehenengo enborrean, ia eskolaria. Berdintxamar, azigarri adia da. Aberrez, azkeneko enborrean nolan izaten dugu zen. Lehenengoa moztu du, Olazagasti. Hor da, bigarren enborrea. Baita ere, Mendigiak ere. Gauzak utxamarrean daude. Hemen batek dio, Juleta zinta, Olazagastire 10 segundo kendu baietz. Lartxo ez da Juleta zinta. Baten ez betxala hundiaren abada, txikiaren abada, edo handiaren aherrezkako dugu baina. Txalaen zinta lartxo izango da Juleta.
oite goria eskolariak, oide zazoia hori. Eta jenteak entzun, oai izan behar dugun ogarra. Moztu du mendigiak, bai bigarrena eta bai hirugarrena. Golpe txiki bat falta izan du bigarrenean, baina bia moztu ditu ja. Moztu du hirugarrena, olazak askik ere. Moztu du olazak askik, laugarrena. Lan erdia bukatu du. Oide zazoi hori jokulari, ja Mikel, aupa! Moztu du, Mikelek ere bere lan erdia egin du. Laugarren enborra moztu eta ordua bosgarrenera.
Eta txuleta bakarra parrian, loza hartzen gaude. Eta nik uste dut parria baino, parria nobe izango denura, mai egin txuleta. Hori Mikel da, haupa, Jose Mari. Hori dezazoia hori. Jose Mari golpe hundiak eta indartzuak ematen, eta Mikel bere lana beti bezala txaka azita bukatzen. Hori de lana hori. Guedatxo, pixka morutzen esaten dut hemen. Azkeneko golpiak ikusti da dituela da. Jose Mari bilatu du. Lan ikaragarri egin dute bi aizkolariak eta 5 golpeatik Jose Mari Olazagazki irabazle. 5 golpe kendu dioz ventaja. Eta orain, lazo baten, iribarrek eta alkonarak eta erabiltzion baloia, eta orain, 100 kiloko harriak iretekin. Baloiarekin egizki horretu gizun hori. Hori harri horrekin, ni baloiarekin. Hori zazoia hori, eta hori lana egin. Xalo bero bat, ondo merezia duta. Guenatxo behordua, horren bolare egin, horren lana egitera. Xalo beroa Guenatxori. Bigarren Jose Luis eta Maitane, hirugarren Jon eta Aloña, laugarren Ekain eta Amaia, bosgarren Asier eta Onai Oiana, seigarren
Azpitarte Anai Arrebak, 7. Miren eta Ander, 8. Asier eta Ainoa, 9. Erkiz Zapirain, 10. Inigo Saioa, 11. Joseba eta Alasne, 12. Andoni eta Amaia, 13. Aitzol eta Josune, 14. Urrategi eta Adi, 15. Udaletxe. 11. bikotea, Joseba eta Alasle, 13 eta 14 urtetakoak, biak Azkoitiarrak.
8 eta 10 urtetakoak. Gornitakoak, 9 urtetakoak biak. John, sal de ahí, por favor. Eta Aitor, Azkoitiarrak, 6 eta 7 urtetakoak.
Eta momentu guztiaz aprobetxatuz, eta beraz, txapeldunak, Joseba eta Alasne Azkoitiarrak. Mesedez, bikoteok ez aldeindu oraindik sari batzuk geratzen dira eskaintzeko eta. Txabagula! Mutilen, jantzirik hoberena, Joseba Azkoitiarra. Nesken, jantzirik hoberena, Idoia, Iriazabaltak.
tahu je gimana. Sekundah yolda. Silakan şöyle sekundah yolda. Sekiyor. Seyhun. Yolda. Aşağı yazıyor.
이러다 가네. 아들이 어디로 가요? 아들 나와.